Itziar Nogerasen dimisioa guztiz gauzatuta Donostiako alkateak Nogerasek egindako lana goraipatu du. Nogerasen taldeak proiektu kultural sendo baten oinarriak aurkeztu dituela esan du, baina damu agertu da. Izendatzen dezunean, bilatu aldan egonkorrena izatea eta gaina luzeako izatea. Ikusten dezunean, hilabete batzuk pasata, arazoak sortzen diela, sensazioa ez dezula asmatu. Espainiako Kultura Ministerioak oharra bidaliko dio Europari proiektuaren atzerapenak, instituzioen artean leialtasun falta eta patronatuaren eta zuzendaritzaren arteko gardentasun gabezia aitatuz. Juan Carlos Izagirrek onartu ditu arazo horietako batzuk, baina gogoratu du Kultura Ministerioa patronatuen dagoela eta patronatuaren eta Bruselen arteko komunikazioa dagoela eta hori ministerioak badakiela. Bi hilabete edo lan dokumento batzuk elkartrukatzen dituzte, eta nik uste honen berri eduki behar dutela noski berriz ere, eta ze soluzioak ematen dizkiogun ere komunikatuko dizkiegu. ETBek jakin duenez, Europar Batasuna jakitun da Nogerasek kargua utzi duela. Bruselak ere uste du gestioan, zuzendaritzan egonkortasuna behar dela, eta premiazko jo du zuzendari bat berehala izendatzea. Bihar eguardian egingo du premiazko bilera patronatuak.